Ez da ikerketa askoren beharrik hala dela egiaztatzeko, alokairuak, aparkalekua, aisia, baina txosten baten arabera Donostia da estatuko bigarren hiribururik garestiena bizitzeko. Gurutze Muriana. Donostian bizitzea estatuko batez bestekoa baino 130 garestiagoa da. Ikerketan 5 kategoria aztertu dituzte eta etxe bizitzaren prezioan dago alderik handiena. Adituen arabera arrazoiak argiak dira. Donostiak ez du hazteko eta etxe bizitza gehiago eraikitzeko aukera asko eta gainera Kontxako badiara begira bizitzea asko estimatzen da. Gainera gure hiriburuetan erosketa egitea garestiagoa da, baina gehiago ordaintzen dugun gehiago irabazten dugu ere. Euskadiko errentak altuenetarikoak dira. Hiriburu garestienen rankinean Gasteiz 6. postuan dago eta Bilbo 19. Bista hauek ordaindu egiten dira. 900.000 euro eskatzen dute Mirakontxan 3 logelako pisu batengatik. Bista despejeatuak ditu, izugarrizko terraza dauka, lorategi bikaina dauka, hori aurkitzea oso zaila da. Etxe bizitzen batez besteko prezioa 300.000 euro da Donostian, estatukoa baino 160 gehiago. Bilbon 254.000 euro balio du etxe bizitzak bataz beste eta Gasteizen 179.000. Konparatuta hiriak leku guztietatikan Donosti askoz politagoa dago, ez Gasteizen udaletxea nahi duenean, plangintza urbanistikoa aldatuta, eraikuntza gehiago egin daitezke. Donostia estatuko bigarren hiriburu garestiena da bizitzeko, Bartzelonaren atzetik. Segun sezonatan jartzen masa bulebar, terrazatan edo, nik uste baietz. Donostiar batzuentzat justifikatuta. Pero la más bonita también. Bueno, pues de las más caras no sé, pero la más bonita sí. Kelisto.es webguneak egin duen ikerketaren arabera Gasteiz 6. postuan dago eta Bilbo 19. 5 kategoriatako produktuak aztertu dituzte: etxe bizitza, zergak, garraio publikoa, aisialdia eta erosketak. De la carne y todo se nota. El carro lo compra y mucha diferencia. Baina ondasun higiezinen zerga merkeanak ditugu eta euskadikoak dira errenta altuenak ere. Beraz, gehienetan garestiago erosten dugu, baina irabazi ere gehiago irabazten dugu.